Lekitoko etxebizitzen 164-ak hondakin organikoak bereizteko konpromisoa hartu du. Lekitoko udalak Lilatoira joateko autobusa jarri du. Udalak eta Lekitoko zinemazale elkarteak ikusgarri aretoan argiztapen eta soinu ekipamendu berriak jarri dituzte. Alex Tricon eta taldeak lehen eta azken aukera Everesteko gailurra igotzeko. Astebururako izotza eta temperatura hotzekin jarraituko dugu. Bosgarren edukiontziaren banaketa eta erabilera arrakastatsua izaten ari da. Lekiton bisitatu diren 3,414 etxebizitzetan 2,000 kit baino gehiago banatu dira eta oraindik beste 1,200 inguru falta dira. Ba, organikutera botaten do, ba, hori arrainen azurra, marizkun azurra, naranja, orduan ez da moduan antxina, orduan bai reziklate zirian danak. Alba da, zema gehiago recikla, ba, beto. Era batera o beste batera, ba, bueno, basura gitxio generateko formia da. Azik era batenek pesaten eban arazuak eta ongo nizela, baina... Ba, bueno, animetako erabiltzen, azkanien ez da kostetan ezer, beste boltatxu bat da. Despadu birziklatzen edo gauzak aprobetsatzen, gero eta kaka gehiago generata, ba, bueno, nunun amaitxuko gula. Gogoratu gainera edukiontzi hau zure etxean izan nahi baduzu, eta oraindik ez badaukazu, aukera duzula udaletxera hurbildu eta eskaera egiteko. Errealitatearen ispilu da, egunez egun, emakume gehiago animatzen direla Lilaton, lasterketaren 5 kilometroak egitera. Izan ere emakumeen garrantzia kirolean zein gizartean gero eta handiagoa da. Lilatona da karrera bat antolatzen dela orain dela 20 urte baino gehiago dako historize eta dau zuzendute ba, emakumeak ikustarazteko ba, kirolean. Ez? Hori horrela, Lekitoko udalak Lilatoian parte hartzeko izena eman duten herritarrentzat autobusa jarriko du. Kiroldegiko bazkidentzat doainik izango da, eta bazkide ez direnentzat 4,10 € trukean. Udalak eta Lekitoko zinemazale elkarteak ikusgarri aretoan argiztapen eta soinu ekipamendu berriak jarri dituzte. Lekitoko ikusgarri aretoko ekipamenduaren kalitatea oraindik gehiago hobetzeko asmoz, udalak Lekitoko zinemazaleen elkartearekin batera, bere apustua sendotu du argiztapen eta soinu aparatu berriak erosiz. Orain arte egiten ziren antzerki eta bestelako ikuskizunetarako argiztapen eta soinu ekipoak alokatu egiten ziren. Hemendik aurrera aldiz, ekipamendu osoa aretoan bertan finkatuta egongo da. Guzti honek, aretoaren aukerak handituko ditu, ekipamenduaren kalitatea hobetuz eta ikusleentzako esperientzia atseginago bat sortuz. Alex Tricon, Eneko Garamendi eta Espedizio taldea, bigarren kanpalekuan daude jada eguraldi onaren iragarpenari men eginez. Lehen eta azken aukera dute, Everesteko gailurra negu gorrian eta oxigeno artifizialik gabe igotzeko. Lehenengo kanpalekuan gauz, 1,000 metro eskaz gitsi gora gara. Everesteko tontorrera iristeko, 60 egun, talan asko eta egun oso gogorrak pasata gero, heldu da eguna. Alex eta taldea, orain, kanpo bian daude. Bihar, kanpo 3 eta larunbat arratsaldean, kanpo 4. Handik, gabaz, abiatuko dira tontorrerutz. Igande goizaldean, tontorra egiteko asmoz. Talde osoaren partetik, eskerrik asko zuen animo eta laguntzagatik. Aupa Lekitxo! 24 edo 25ean, aurre ikusten dute gailurra zapaltzea. Gogoratu bihar otsailako 23, Ruper Ordorikaren kontzertu batez gozatzeko aukera paregabea izango duzuela ikusgarri aretoan. Sarrerak salgai jarraitzen dute Kulturetxean eta Traolako estudioan. Moriz behar bezalako pinguinoa da, baina tigre bat du barruan.
tigre batek ezita, pinguino hau itxas egazti izatetik aratago, kung-fu maisu bilakatuko da. Aurrerantzean bere lagunekin batera, bere amak egin zuen bezalaxe, Moriz, oianean bakea eta justizia nagusitu daitezen saiatuko da. Baina Igorrek, koala gaiztoak, bere jarraitzaileekin, oso argiak ez direnak, oiana suntxitzeko asmoa du. The Jungle Bunch. Cuando era niño empecé a ocultar cosas en los forros de las prendas. El hilo invisible. Gerra osteko Londresen, 1950ean, Reynolds Woodock, Daniel Day-Lewis eta bera arreba Cyril, Leslie Manville, diseinatzaile ospetsuak, moda britaniarraren buru dira. Errege erreginen familiakoak, zineko izarrak, eta garaiko emakume dotore guztiak jantzten dituzte. Egun batean, Reynoldsek, Alma, Vicky Krieps, ezagutuko du. Eta emakume gaztea laster bihurtuko da bere musa eta maitale, Reynoldsen ordurarteko bizimodu kontrolatua irauliz. Hagas lo que hagas. Hazlo con cuidado. Astebururako izotza eta temperatura hotzekin jarraituko dugu. Lehen orduetan hodei dexente agertu dira zeruan. Arratsaldez hodeitza saretuz joan da eta ostarteak zabaldu dira. Ostiralean giro eguzkitsua gailenduko da eta izotza egingo du. Zerua tarteka hodeitsu ikusiko dugu, baina orokorrean giroa argia izango da. Larun batean giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta izotza egingo du beste behin. Temperatura minimo oso hotzak espero ditugu. 0 gradu zentigradu inguruko balioak izan ditzakegu. Maximoak berriz, bizpairu gradu igoko dira. Igandean ere hotz kontuekin jarraituko dugu, baina ez dugu euririk aurre ikusten. Izotza izango da protagonista, eta astelen eta asteartean temperaturek bera egingo dute gainera. -2 graduko minimoak eta 4 gradu zentigraduko maximoekin.